izatez koba guztie da 15 kilometro luze, hori da esploratu dan gaur arte ezagutzen dana, Gipuzkoko luzenetako bat da hori, eta azkenen dia alderdi desberdinak, sarrera desberdinak dauzke honek. Guk gaur ikusiko dugun zatia da, bisitari egokituta dagona da, hemengo 53 jartzen duen galeri hau. Beste sarrera bat aldameneko galeri hontati dauke, hemen sartzen da gaur egun Aldaola erreka. Beste sarrera handi badak Gesaltzako sarrera bea baita, handi dator Arantzazu erreka. Eta gero beste sarbidea dauzkeo jatura be alderdi hontatik. Desberdintasune da alderdi hontan erreka sartu egiten da, hemendik irten, eta gero hemen ditugu alde zona fosilak edo aztarnategiak dianak. Zurrak eta hemengo animalien aztarnak gehienak alderdi hontan aurkitu izan dira. Eta gure Lehoian ezurdura baita, izatez puntu hontan aurkitu zen. Hemen ezurdura osoa ikusiko dugu, baina benetan alderdi hontan agertu zen ezurdura hori. Orduan gero egingo duguna alderdi hontatik sartuko gea, eta hor jungo gea Lehoien gela hortara. Hemen Lehoia, Arantzari gela, hau da, sistema honek daukan gela ondinetako bat, hor hartzan ezurrak batez ere agertu zian, eta bueno, beste animali batzunak edo. Harrikotzeinatiko kobetan gare gaur, koba honen alderdi berezi baten. Normalen jendea bisitagarri ez duen alderdi bada hau, aztarnategi gune aurkitzen dana, eta gaur egingo dugun helburue da hemengo Lehoian ezurdura oso hori aurkitu zeneko puntura jungo gara, hau da, nun aurkitu zen ikustera jungo gara, eta aztarnategi horren ezaugarrik eta bertan gaur egun oraindik ze ikusten da, eta aztertuko ditugu. Da adibidez lehoi baten falange bat, eta gero honek die hartzan ezurrak eta, baina identifikaru barik dauz, baina itxure gaitik hartzan egiten dabe honek. Handi honek eta. Da aurkitu dan kontekstu hori, eta jende asko sartu izan danez eta txurrakin eta kontaminuta baino, ez dakizu ze kontestu da, ze lekutan aurkitu dan, edo lurra salien gainean, edo berau, edo gorau, edo Sala del León sarrerako hori da, baina berez hemen aurkitu zen Lehoia, toki honetan, gela honetan.